37. orrialdeko 23. ariketa honetan, nahiz eta ariketa batzia izan, engo dugu hemen azaldu ziren etxen da. Honen helburua da, idaztea horagatzen den adierazpena, bi berrekizuneko berreketa moduan. Oda, bi ber, zeo zer ipinita. Horako asko agertzen direnean, nire gomendio beti izaten da. Lehenengo, deskonposatu agertzen diren zenbaki guztia. Gainera, eskatzen badabe, bi berrekizuneko berreketa eran idaztea, zenbaki guztiak bi berrekizun berreketa eran idatzi behar ditugu. 8 bi berriru, 4 bi berbi, olakoak. Eta orduan, 8 zenez bi berriru, bi berriru, ber bi eren. Bider. Posterro, bi berbi. Bider, erro, eta bat biren da bi ber minus bat. Bai? Orain, bi ber iru ber bi eren bidatzen ditugu berretzaileak eta bi ber sei eren bi ber bi. Bider, bosterro bi ber bi da bi ber bi bosten. Gogoratu errotzailea doia berretzailearen izendatzaileen lekura. Eta gero, bider, bi ber minus bat biren. Orain, berrekizun bereko berreketa hori trabalengo zuri hemen bidertzeko zer behar dugu berretzaileak bat, bai? Bi ber bi gehi bi bosten ken bat biren. Horretarako zer egin behar dugu? Goian izenatzaile komun egin eta geratuko da bi ber 10 denez dana zati 10 eta da 20 gehi lau ken bost. Hau da, 24 ken bost 19 10. Horrekatu hemen bardin ez da ipintzen. Bardin ipintzen da amentxe. Bi ber 19 10.